Haurdunaldi erditze eta erditze ondokoa. Osakidetzako profesionalok prestatu ditugu bideo hauek, zure ondoan egon nahi baitugu haurdunaldiaren fase guztietan eta haurra etxean daukazun lehenengo egunetan. Haurdunaldia. Nola saiestu eta arindu ohiko eragozpenak, hala nola, ziatika, sorbaldako minak eta zirkulazio arazoak. Ariketa bakoitza 8-12 aldiz errepika dezakezu. Intentsitate arinean, inolako tentsiorik edo minik sumatu gabe. Bizkarrerako eta gerrialderako ariketak. Zutik zaudela, jarri garondoa, eskapulen aldea eta ipurmasailak hormaren kontra. Eduki bizkarra artez eta belaunak pixka bat flexionatuta. Hartu arnasa eta botatzean luzatu bizkarra pelbisa aurrerantz biratzen duzun bitartean. Lortu gerrialdea hormaren kontra jartzen. Hartu arnasa jatorrizko jarrerara itzultzen zaren bitartean. Saiatu hasierako euskarri puntuak ez askatzen. Lau euskarri puntuei eutxita, hartu arnasa. Botatzean biribildu bizkarra, biratu aldaka eta eraman kokotxa bularrera. Itzuli hasierako jarrerara arnasa hartzen duzularik. Ariketa hau aurrekoaren antzekoa da, baina pilotaz lagunduta. Arnasa botatzean biribildu bizkarra, biratu pelbisa eta eraman kokotxa bularrera. Arnasa hartzean itzuli hasierako jarrerara. Hasierako jarreran zaudela, lau euskarriren gainean hartu arnasa eta botatzean luzatu beso bat. Hurrengo arnasaldian arnasa botatzen duzun bitartean, eraman atzera luzatuta ez duzun hanka. Azkenik, konbinatu bi mugimenduak batera. Gogoratu bizkarraren posizio egokiari eusten. Belauniko lurrean pilotaren kontra kulunkatu aurrerantz eta atzerantz. Etzan ahoz gora,
oinak lurraren kontra eta besoak gurutzean dituzula. Hartu arnasa eta botatzean, biratu belaunak eta aldaka alde batera buruak beste aldera begiratzen duen bitartean. Saiatu sorbaldak lurretik ez altxatzen. Egon jarrera horretan. Hartu arnasa hasierako posizioa berreskuratzen duzularik. Kuxi bat jar dezakezu hanken artean. Azkenik, egin luzaketak erlasatzen zaren bitartean. Orpoen gainean eserita, belaunak bananduta dituzula eta abdomenari tartea utziz, makurtu gorputza aurrerantz, buruarekin lurra ukitu arte. Egin arnasaldi pausatuak, muskuluak erlasatzen eta tentsioak arintzen direla nabaritzen duzun bitartean. Molestiak arintzeko ariketak, ala nola ziatika. Lurrean etzanda, eduki hanka bat luzatuta bestea flexionatzen duzun bitartean. Jaso, luzatutako hanka eta birazazu kanporantz luzatzen duzun bitartean. Eskuak gerrialdean ipinditzakezu, batez ere molestia nabaritzen duzun aldeetan. Ondoren, egin ariketa bera beste hankarekin. Lurrean etzanda eta hankak tolestuta, gurutzatu ezkerreko hanka eta jarri oina eskuineko belaunaren gainean. Eskuekin, heldu eskuineko izterrari eta hurbildu zuregana. Egon horrela 30 segundoz. Sentitu luzatzen ari dela, ez duzu minik nabaritu behar. Ondoren, egin ariketa bera beste hankarekin. Lurrean eserita, elkartu oinazpiak eta eraman belaunak lurrerantz. Saiatu oinak pelbisera hurbiltzen, hartu nahiko bazenitu bezala. Egon jarrera horretan belaunak igo eta jaisten dituzun bitartean. Nahi izan ezkero, jarrera horretan zaudela, etzan egin zaitezke, eta gerrialdean burkoren bat ipini. Lau puntuei eutxita, igo hanka bat albo baterantz, eta jarraian luzatu atzerantz. Itzuli hasierako posiziora. Bota arnasa luzaketa egiten duzun bitartean. Ondoren, egin ariketa bera beste hankarekin.
Belauniko, eraman hanka bat aurrerantz eta gurutzatu zazu. Luzatu beste hanka atzerantz. Zaila egiten bazaizu, gorputza aurrerantz eraman dezakezu. Zirkulazio arazoak arindu eta prebenitzeko ariketak. Hanketako zenbait arazo arintzeko, besteak beste, hantura, oinpuntetan ibil zaitezke, orpoen gainean edota oinak astindu pedalei eragitean bezala. Lurrean eserita eta hankak luzatuta, flexionatu belauna behatzekin lurra ukitzen duzun bitartean. Luzatu belauna arnasketak lagunduta. Lurrean etzanda, oinak burko baten gainean jarrita, egin mugimenduak oinekin. Lehenengo, behatzen flexio luzapena. Gero, orkatilen flexio luzapena. Eta azkenik, orkatilen errotazioa bi noranzkoetan. Eserita edo zutik, pilota txiki bat zapaldu eta mugi dezakezu oin azpiari masajea emateko. Bideo hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu beti izango gaituzula laguntzeko prest Osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.